Mikel Laboa. Esan antexa. Ez du Mikel Laboakin, bueno, ez Txoriak txori berez poema bat zan, eta poema hori hartzekin zun. Eta Mikel Laboak musikatik zun poema hori. Eta guaina jorak historia kontatzen dugu. Denudak egun bezala, den euskera zitzeita ere katutazion. Tardun Donostiko euskal jendea elkartzezan hango taberna bateko sotu. Eta baten zer, hartze eta bere lagunak esan zen behin nola poeta zan, baiazteko euskal herrei buruzko zehozei. Eta serbieta bat eman zien da hor, idatzizun kanta hau. Eta gero gehi juntzeren Mikelak bere emazteak azaldu zian, eta Mikelek serbieta bilatu zuen, eta donbeak musikaltzea erabatu zuen. Eta kanta hau askatasunari buruz dikoa. Io,